Asteartea eta 16 hauteskunde kanpaina ahaztu gabe udal eta foru hauteskundeetarako lasterketa dela hau alkate, zinegotzi, aldun nagusi, baina nola dagoen kontua, Jaun Andre. Una campaña que arranca con la irrupción de... Eta bai, hauteskunde kanpaina alaxe dator. Eta Quillo! Bat baina gehiagori kontrako eztarritik joan baitzaio, Euskal Herria Bilduk gobernantzarako urratsak eman izana, eta horren ondorioz, tragoren bat ere hartu behar izan du gaur buruzagiak. Atera, etxa un trago. Gauza konela baina, hauteskunde kanpaina honetan nork du boto ahalmen handiagoa? Mujeres al poder. Antza denez, emakumezkoen botoak interesa pizten du, han eta hemen. Jugadores del Barcelona que consiguen ganar al túnel de vestuario. Baina denetik ikusteko garaiak izango dira hauek, izan ere ikurriña fobia, eskun muturra, futbol zelaietako larretan barna Kataluniarren atzetik, eta noski, ezin ziren falta Nafarrei buruzko txisteak. Los navarros se quitan las herraduras para bajar a la playa, ¿o qué? Edo nola ere, triatloi zaleok, batez ere ikurriña soinan hartzen duzuenok, behin irabazita Ibizan, alkateak ere agurtuko ez zaituztetela arriskuan hartuta ere. ¡Apa, Josecho! Aupa Josetxo eta aupa Euskal Kirolariak eta aupa igandean Senpereko badian elkartu ziren gazte, sasoitsu guzti horiek alaxe ikusten da bai, oraindik ere, bada etorkizunik herri honetan.